Bai, ez, azkenien olako sari bat hartzia, ez, Euskadiko Federaziotik, posgarria da, ez. Azkenien 20 urte jolasten dana emoten, rubira jolasten, juvenietan, seniorretan, gero jolastu dugu Europako kopak eta Euskadikin bebai, azkenien presidentiak edo taldiek pentsetien itaz, ondo. Gero jentia aldeti be, jasote, mezuek eta jentia hori, esateman gustora dauela, ez, erabaki hartutakoa, hori niri emotearren, hori be, posgarria da. Normala da, ez, azkenien Elorrion, urte askotan be gonaz jolasten hemen, apur laguntzen, entrenetan, gero batxutan egizten dozu pizkatez, ni azkenien nabil jolasten, mendik kilometro batxutara, eta ez tekozu ez egunero etorteko moduan, azkenien aldotenean, jutenaz, apur laguntzera, eta alako gentiakin jolasten dugu zebenak eta arrasaten, jolastu dugu aurten, hemengo Elorrioko zebena eta hori, gustora. Ez, azkenien hainbeste urtetan hor rugby aukitzea, da jentie dauelako hor lan egiten, ez, jente asko pasau da, batzuk lehen egin dabe, da oin dauz beste batzuk, eta gero egongo diez beste batzuk, eta jarraitzen diez beste 30 urte, ez. Azkenien jokalarien aldetik eta badau jenti, ez, dau konbokatoria eta dana, beste urtetan azkenien beti Elorriko jaisen. Zenba jente, 15, ez dakitetarako egun taldia, besti, eta aurten ikusten da, ez, jente aldetik jentie dauela, lezinoa bedabiz errespetetan, dau konbokatoria eta dana, eta azkenien entrenadoriakin da dano badau giro hon bat, eta gustora dauz, ez? Nik egontxan ikusten Gernikan kontrapartidua, eta joko aldetik, hone jolasten da egu baino beto, ez? Azkenien endabe kriston aldak, eta ez beste urte batxutan ikusi edo aurten, apur bat organizazioakin, da disiplinakin, da asko betu dabe, eta jarraitzen badabe holan, da lortzen badabe zeo zer. Ez, gorputza aguantetan badao, ez, hori da asmua, ez, azkenengo urtia jolaztia Elorrion, ez, ezin dutxut esan datorren urtien, hemendik urte bira edo noiz izango da, baina, burutik hori pasetan da, ez, amaitzia Elorrion, da, gorputza aguantetan badao, seguramente, naz Elorrioko kamisetak. Azkenien gugaz ginenien hemen, entrenetan gendun hor frailetan, han futbol zelaian, ari esko zelaia, eta gero seniorrak eta jolasten zabien, Leizalden futbol zelaian, lehengo zelaian, areian zelaian, rugbyirako azkenien ez da ona, ez? Oine deko guz instalazio honak eta dana, eta azkenien hori be laguntzen da, jentiari entrenetako eta lezinon aldetik eta asko sobeto zelaion batekin. Karo, hane getxon egoten ziren talde bi, getxo be eta algorta edo jolasten zabienak Elorrion kontra, ni sasoi horretan Elorrion, da hori jolastuen duen lau partido eta kopa jolasten gendun da besti, eta azkenien olako aukera bat eukitzia getxora juteko, posgarria, azkenien hori, gaztie, 19 urtekin, zeroz getxora jutie, imaginau, gero hori, Elorrion egonda, da eukitzia aukera ez, jolaztia lehengo hori, anoetan futbol zelaian, Euskarian zekin, Ipar Irlandan kontra, baina zan, la hostia, ez da, gero gainera, hori partio jolastu, bigarren zatian jolastu neban, hori partio jolastu, eta gero euki proposamenak Baionara juteko, orduan egointzen hori hile batzu, ametxetan moduen, zezaten egan, Iparraldera, hemendik, Elorrio, ez neban sinisten ondo, azkenien hori, neukineban hori aukeria Baionaku eta bestia miarritzekua, eta hori, neban entrenamentoa Baionan bestea miarritzen, bat azan bigarren mailan, da bestia lehen mailan, ez da, karo, Elorriotik jutia,
da igual joen lehen mailara eta ez jolastia eta esperientzia txarra eukitzeko ez, esanean, joan lehenengo bigarren mailara, jolasten doten, da gero egongo da aukera, igual gora juteko, bestelan, probau, esperientzian aldetik zer zan, da buelta hau. Bai, Euskadikin beti, Euskadiko jentia beti egonda pres etorteko taldiakin, beti jolasteko, juteko edozen tokitara, nahi eta txapelketak ezien oso ona jolasteko, jolastu duen bariku zapatu eta domeketan 3 partido eta oso gogorra zan, jentie beti pres egonda etorteko, eta dekogu 6 txapelketa irabazita, bat tuteran oso partido onak jolastute eta dana, Portugalen, Getxon, posik. Da Argentina, deko beste partido bat hor goguan ez, partido on bat, Inglaterran kontra, irabazi, eta gero beste partido txar bat ez, ginen Japonen kontra jolasten, da hori partido irabazi ezkero, jungo ginen urrezko kopara ez, lehenengo 8 artien sartzeko. Da lehen zatian egon ginen 5 eta huts galtzen, da gero bigarren zatian, bukaeran, sirena jo orduko, ingen duen ensaio bat eta transformazioa. Da jarri ginen gainetik, 5 eta 7 irabazten. Da arbitroak ezaban, atara bizala erditi, da, teorian ja kampana joten dauenien, ja amaitzen da partidua, baina, ezaban atara bidala, hor egon zan hor, minutu bat olan partidua geldi, bai ez, jolastu bida ez, azkenien erditik atara bitzan, hasi ginen jolasten, da hori, Japonekuak egin zozkuen ensaio bat, 2 minutu eta gero, da, eurek irabazi zaibien partida, eta gure mundiala hor juntzan apur bat pikutara, ez?